Etorri gara Sarean Euskaraz izeneko jardunaldi batera Baluarten. Hemen ikasten ari gara 3D inprimagailuekin gauzak egitera eta app-ak programatzera eta musika ere programatzera. Pentsatzen dugu euskara hizkuntza bizia izan behar dela eta hortarako mundu digitala hurbildu behar dugu. Batez ere gazteak natibo digitalak direlako. Horregatik gure helburua da euskarazko kultura digitala bultzatzea eta Sarean Euskaraz da adibide oso ona. Europako Kontseiluak eredugarritzat josun. Bide hori gazteak eta mundu digitalak elkartzea bultzatu behar dugula. Eta askotan, hizkuntza nagusien pisuagatik ez dira konturatzen euskaraz ere aukerak badaudela eta euskaraz disfrutatu daitekela ere sare sozialetan eta berdinen arteko harremanean, ez? Tailer hauek nahiko potenteak dira, jendeak oso ongi hartzen ditu, parte hartzen du, orduan da guretzat ez, oso polita gure mundua erakustea eta erakusteaz gain jendeak parte hartzea mundu hortan. Uste dut ondo dagoela jendea mugitzea gela batetik bestera eta entzutea gauza desberdinak, ezta? Batzuk importanteak, segurtasunari buruzkoak, beste batzuk ludikoak, gure jokoa izan daiteken bezala. Baina, teknologia euskaraz ibili badabilela erakusten du gauden aktore desberdinak, ezta? Hasieran pixka bat konplikatuaz, baina gero ja hartzen duzu eta joaten zara programazioa hobe ulertzen eta errazagoa. Batetik dago aplikazio praktikoa, zenolako baliabidea dauden euskaraz egiteko teknologia berriekin, baina bestetik, adibidez hemen atzean ematen ari den hitzaldi hau, sare sozialen arriskuak, zenbait informazio konpartitzen dugu gure telefonoa sakelean izatearekin bakarrik, eta hori oso interesgarri dutzen zait, gazteek hortaz kontziente izateko, ez? Hori ni musika tailerran aritu naiz, eta pixka bat DJ-a manejatzen eta erakutsi dute. Eta nola sortu baseak edo dena berria izan da, kasi dugut eta gauza gehiago sortuko dut. Askotan erabiltzaile pasibo moduan ikusten dugu gure burua, eta ez gara hau hartzen, sare sozialetan aritzen garenean, neurri batean ere sortzaileak izan gaitezkela, ez? Eta gero, noski, aplikazioen erabilera egokiak eginez, sortzaile euskaldunak areagotzeko aukera izango dugu. Egia da, gero eta ikasle gehiago, irakasleak ere gehiago, ez? Apuntatzen dira, gu ere eskertu nahi dugu irakasleen papera, haien konpromisoak bizi luzea izanen da Sarean Euskaraz programa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.